osoko bilkura honetara. Aztergaiari jarraituz, lehenengo puntua, 2017ko azaroaren 24an egindako bileren akta onartzea ala badaukio. Inork esatekorik, zer esatekorik, aho batez onartzen da. Bigarren puntura joko dugu, hezkuntza zibilak eskuordetzeko 1326 zenbakedun alkatetza dekretuaren berri ematea. Dekretuak ondorengoa dio, toki araubidearen oinarriak arautzen dituen legearen 21 eta 3 artikuloi eta udal araudi organikoaren 76 artikuloi lotuta kode zibilaren 51 artikulak eta toki erakundeen antolaketa, jarduera eta erregimen juridikoari buruzko arauaren 54 artikulak ematen dizkidaten eskudantzez baliaturik, ondorengo erabakia hartu dut. Lehenengoa, Itxaso Berrojalbi Zabala, Amorebieta Etxanoko udaleko zinegotzi handiaren esku ustea jarraian adierazten den ezkontzeko ahalmena. Julio Beltrán Ortega eta Marian Lourdes Santos jaun-andreak ezkontza 2017ko urriaren 28 izan zen. Bigarrena, erabaki hau honen berri emotea udalbatza hontan, momentu hontan ari garen aiten, eta hirugarrena erabaki hau Bizkaiko aldizkari ofizialean argitaratzea. Hirugarren puntura joko dugu, Amorebieta Etxanoko udalaren izapideen eskuliburua onartzeko 1477 zenbakidun alkatetza dekretuaren berri ematea. Dekretu honen kontu eman zen langileria antolakuntza eta barne araubidearen batzordean. Itxaso, zer esatekorik? Bai, egunon. Langileria eta barne antolakuntza batzordetan aztertzen ibili garen moduan, orain dela 6 hilabete herritarrentzako arreta zerbitzua martxan jartzeko lanarekin hasi ginen. Zerbitzua martxan jartzeko beharko izan da udaleko barne azterketa bat egitea. Horretarako egin dugun lehenengo lana udal zerbitzuen eskuliburua egitea izan da. Non udal baitan dagoen ezagutza guztia bateratzea eta partekatzea izan duen oinarri. Eskuliburu honek udal zerbitzu guztia jartzen ditu herritarren eskura, gutxi gora bera 130 prozedura tramite dira, eta bertan zerbitzuen deskribapena, ze epetan egina daitezken prozedura edo tramite horrek, prozeduren azalpen bat jartzen da, ze dokumentazio beharrezkoa dan, eta guzti hori zein helbururekin herritarri ematen zaizkien zerbitzuen kalitate maila hobetzeko, dauden prozedurak errazteko, bikoiztasunak desagertarazteko eta komunikazioak hobetzeko. Lan honek udal barne azterketa bat egiteko balio izan dau, prozeduren azterketa tekniko eta juridiko bat eginez, baita kontuari izan behar da eta oso garrantzitsua dena, genero ikuspegi batetik aztertutako eta euskera bai gaztelaniaz dagoen lehen prozedura eskuliburu bat dela, beraz, eskuliburu oso garrantzitsu bada ikuspuntu askotatik. Hala ere esan nahi dut, naiz eta alkatetza dekretu honen bitartez dokumentu eskuliburua onartzen den, dokumentu ireki bat dela, eta, herritar, udal langile eta udal ordezkari guztien iradokizunak ongi etorriak izango direla eta bertan barneratuko ditugula. Beraz, hori dokumentu ireki bat dela eta guztien iradokizunan ongi etorriak direla. Eta nire parte ez ezer gehiago. Eskerrik asko, Itxaso, beste denorek zuzer esateko, hurrengo puntura joko dugu. Laugarren puntua, Amorebieta Etxanoko udaleko herritarrei arreta emateko zerbitzuaren funtzionamendua arautzen duen ordenantza hasiera batean onartzea, hau langileria antolakuntza eta barne araubidearen batzorde barruan aztertu zen, hau batez onartu zen, Itxaso, zer esatekorik? Bai. Aurreko puntuan komentatu dudanarekin lotuta, herritarren arreta zerbitzua martxan jartzeko beharrezkoa da beste gauza batzuk egitea, eta momentu honetan zerbitzuaren funtzionamendua arautzea da egin beharrezkoa den beste gauza bat. Zelan antolatu zerbitzua, zer egingo duen zerbitzuak eta zer egingo duen udaleko arlo bakoitzak, zeintzuk diren herritarren eskubideak, guzti hori ordenantza horretan barneratu da, eta horretarako funtzionamentua arautzeko ordenantza hau sortu dugu. Ordenantza hau pertsonal batzordean hau batez onartu zen,
Eta, beraz, eskerrik asko guztioi, udal langilei egin duten lan guztiagaitik, bai, Eskuriburuan parte hartu duten guztiei, baita ordenantza egiteko eta sortzeko lagundu duten guztiei, eta alderdi politiko guztiei. Oraindik badago lana egiteko, ez da bihar zabalduko, honekin ez dago guztia eginda, badago lana egiteko, baina eskertzekoa da egin den esfortzu eta lana. Beraz, eskerrik asko. Eskerrik asko, Itxaso. Edonork zer esatekorik, aho batez onartuko dugu orduan? Tere, aho batez onartuta geratzen da. Bosgarren puntura joko dugu, bosgarren puntuan, Amoritz-Etxanoko udalerrian enplegua sortzea sustatze helburu duten diru laguntzak ematea arautzen duten oinarriak onartzea dituen berriariazko ordenantza hasiera batean onartzea. Hau enplegu eta sustapen ekonomikoko batzordean aztertu zen, hau batez onartu zen, esti, zozer esatekorik? Egun onda danoi, hasi nahi dut eskerrak emonez lehenik eta hau batez oinarri hauek onartu dozuen alderdi politiko guztiei eta teknikariei. Jakinaren gainean gaude eta gaur egun krisialdi ekonomikoa medio, alde batetik enpresentzako erabaki gogorra izan litekeela norbait kontratatzea eta beste alde batetik ekintzaile moduan hasieran gehien bat gastu asko dakartzala negozio barri bat jartzeak. Egia da, Zornotzan azkenengo urteetako langabeziaren datuak oberantz dijoazela, konkretuki 8,8an gaude, uneko 8,8an gaude gaur egun, baina horrek ez du esan nahi lanean jarraitu behar ez dugunik. Beraz, ordenantza honen sedea dela eta honekin jarraitzeko asmoa daukagu, baina ukitu txiki batzuekin. Beti ere, enpresentzako eta ekintzaileentzako egokiak izango direnak. Enpresak azken 3 hilabeteetan egindako kontratazioetan gaur egun gehienez 3 hilabeteko diru laguntza jaso dezakete. Baina gaur aurkezten dugun aldaketa proposamenekin 9 hilabetera arteko diru laguntza jaso ahalko dute. Beti ere gehienez 4.000 euro jasoaz. Aldiz, sarrerak bermatzeko legeak araututako laguntza jasotzen dituen norbait kontratatzerakoan 5.000 eurora artekoa. Ekintzaileen kasuan, negozio barria urte bukaeran zabaltzerakoan, azkenengo hilabeteari dagokion gastuengatik bakarrik jaso dezakete diru laguntza gaur egun. Baina proposatzen dan beste aldaketa honekin, dirua jasotzeko derrigorrean zabaldik izan behar duten 6 hilabeteen diru laguntza osoa jaso ahal izango dute kasu guztietan. Hemen ere gehienez 4.000 eurora artekoa izango da diru laguntza. Eta azkenik, administrazio prozedura arloko araudietara egokitzeko beharrezko aldaketa batzuk egin dira, eta honela ekintzaileei, eskatzaileei agirien aurkezpena erraztuko zaie. Printzipioz honek dira egingo diren ordenantzaren aldaketak, eta barriz esan eskerrak dan hori hau batez onartuta erren. Eskerrik asko. Eskerrik asko, esti inork ez bai, Urko, zurea daitza. Bai, egunon. Bai, batzordean komentatu gendunez, honen alde gaude, ezta? Beti ere, ordenantza honen pean egongo diren programek ere, aipatu genuen, zen olako formatoa izatea komuniko litzateken kasu batzuetan. Alde batetik, komentatu genuen, ideia egokia izan daitekeela, hori ja, gerora begira erabaki beharko da baita, ezta? Baina, bai, udaletxearen aldetik eta baita, enpresaren aldetik tutore bat izatea han lan egingo duen pertsonak, gutxienez mentorizazio bat edo. Hori ere, aipatu genuen, abotz gutxiago neukan momentu horretan, baina, bai, horra aipatu genuen baita, azkenean ere, behin langile honen egonaldia bukatu ostean, enpresarekin berritu, zeinez berritu, ona litzatekeela txosten bat egitea. Egonaldi horren txosten bat egitea. Azkenean ere, guri ere, pistak eman aldizkigu, gerora begira ere, gauzako betu behar baldin badira, edo gauza batzuk kontutan hartu behar baldin badira, hartzeko. Eta gero, noski horrek eskatuko luke, jarraipen bat egiteko batzorde bat egotea. Eta, azkenean hori komentatu genuen, gure bildurra ere aipatu genuen, eta san apur bat, sindikatuekin ere hitz egin beharko litzatekeela, batez ere, onuradunek ez ordezkatzeko jadanik lanean daudenen bete beharrak edo, hau da ez egoteko dumping laboral bat 4.000 euroko diru laguntza dela medio.
Hala ere, azkenean izan ziren guk antzeman genituen gauza posibleak, ez dute zertan gertatu behar, gauza txarrak, ez da, baina azkenean ere ona litzateke begi bat edo hor jartzea, gainera estik aipatu duen moduan luzatu eginda epea, hau da, udaletxeren apustua askoz ere ambiziotsuagoa da kasu honetan egonkortasun gehiago emateko, hauei, baina, hau da, ambizio gehiago jartzen dugunez ere, atentzioa ere jartzea, ondo legoke. Baina esan dakoa, programa honen alde gaude, hau da, ordenantza honen alde, eta horren azpian dauden programei, oso egingo diegu, ez da. Eskerrik asko urko aportazio interesgarriak. Beste edon horrek, zer esateko, orduen hau batez onartzen da, hau batez onartuta geratzen da. Zigarren puntua, AP8 peajerik ez herri plataformak arkoztutako mozioa udala honetan bidesaria kentzeko eskatuz. Endeket mozioa eta nik irakurriko dut. AP8 peajerik ez herri plataformak mozio hau aurkeztu du Amorietako biztanleek bizi duten egoera bidegabe hau salatu eta zuzentzeko. Amorietako herritarrek Bilbora gora joateko AP8 erabiltzea erabakitzen badute nazional 634tik joan beharrean, hau da, beti gainezka dagoelako eta egoera tamalgarrean, Bizkaiko Foru Aldundiak poltsikoak ustuko dizkie. Hau baita errepide hori ustiatzeaz arduratzen dena. Uste dugu, AP8 jadanik amortizatuta dagoela. Errepidearen ustiapena 55 urtez izan duen Europistaz enpresak Bizkaiko Foru Aldundiari 2013an hutsaren truke itzuli ostean. Horregaitik, uste dugu, Usansolo Muskizaren artean AP8 dagoen baldintza berdinetan egon behar dela. Honi ez hitzaion inoiz bidesaleri jarri, eta eraiki zein mantentze lanak bizkaitar guztiok ordaintzen ditugu zergen esker egiten dira. Aipatutakoa da gure ardatza, baina gainera zuek ordezkatzen dituztu zuen herritarrek ordaindu behar duten bidesaria daudenen artean bidegabeena dela esan daiteke. Jakingo duzuen bezala, Amorietako saiez bidea egin zeren arte, bidesaria kobratzen zen kabinan, 2 norabidekoetan, eta Durangatik etorriz gero. Aldea itzuli egiten zuten bertan, 1993 eta 1993an Bizkaiko Foru Aldundiaren eta Europistazen arteko orden ondorioz dirutan kobratzea kendu zen, eta Bilbotik etorriko bazina bezala mugako tarifa jarri zen Durangora joan edo Amorebitan irten Durangotik etorrita. Ondorioz, gaur egun Amorebita tarteak 2 noranzkoetan Usansolo Durango tarteak beste baino balio du, 2,22 euro. Usansolo Amorebita tarteak 5,8 kilometro luzera du eta 0,85 zentimoko prezioa kabinan ordaintzen bada. Baina beti tartea osorik ordaintzen da, baita Txorreroriko korreodetik edo korredorantza joan arren. Kasu honetan 2,5 kilometro ordaintzen dira, Erletxez Usansolo erabiltzen ez direnak eta gainera doakoak direnak, Bilbo handiko gerriko erabiltzailentzat. Egungo, saiez bideak kentzea Bizkaiko Foru Aldundiaren eskuduntza izanik Galdako eta Iurretako udaletan egin duen bezala mozio honekin eskatu nahi dugu osoko bilkurari erakunde hori eska dizaiola herri honetako peajea berehala ken dezala. Ez baita batere bidezkoa Amorietetxanako herritarrentzat jadanik adierazitagoetik. Hau da mozioa, orain alderdi politikori, bai, Urko, zurea daitza. Bai, egunon barrio be. Logikoa danez, ez da bakarrik mozio hau plataforma honen izenean irakurri eta entzutea, ez da, baizik eta babestea, gure kasuan erabaki duguna, eta zergaiti babesten dugu. Hainbat arrazoi jartzen ditugu, ez da, ez bakarrik ekonomikoak, ez da, horiek jadanik aipatzen dira irakurketetan, eta egia da, Zornotzarrok nahiko zigortuta gaudela ekonomikoki horregatik, baizik eta beste gauza batzuengatik, horrean, hainbat aipatuko ditut.
alde batetik uste dugu ingurutako auzoen, hau da, autopistaren ingurutako auzoen, alaber, San Antonio, Montorra, Euba, Zein Berna, berbiste prozesu bat ekarri ezakela. Ze azkenean, autopista hori zabaltzeak, edo errepide hori zabaltzeak, ekarriko luke, azkenean, bide orokorra alde batetik desaturatzea, eta gero beste hainbat ekimen anaurrera eraman izatea. Egungo errepide orokorrean beste garraio eredu eraginkorrago bat bultzatu daiteke. Autobusek eukingo lukete askoz ere irismen hobea denboraldetik. Trena zein bidegorri sarea ere bultzatu daiteke. Gogoratu ezagun baita bidegorri sareari dagokionez, lurralde plan partzialean PTP delakoan badagoela egitasmo moduan eskualde osoan, Durangalde osoan bidegorri amankomun bat izatea. Beno, erabili daiteke horretarako baita. Saturazio murrizketak ere beste onura batzuk ekarri ditzazke. Alde batetik, ambulantzia ibilgailu medikalizatuak, zuhiltzaien ibilgailuak, udaltzaingoen eta hainbat udal zerbitzuen ibilgailuak ere ez egotea trafikoaren edozeinen boteiamenduren menpe. Orduan horre, logistikoki ikusten dugu onura bat izan daitekela. Honekin batera, mozioan aipatzen den ere badago alde batetik dirusari horrek daukan kaltea, ezta? Hainbat bertsio daude eta hainbat bertsioren arabera autopista duela 14 urte amortizatu zen. Baina gero ere, pentsatzen duzu eta esaten duzu, hau da, ez da bakarrik diru kontua. Diru kontua aipatzen da, baizik eta diru horrek ematen duen zerbitzua. Eta gogoratu behar dugu esaterako zigortuak izaten ari garela 2 karrildun autopista bategaitik, zati horretan ezin izan da zabaldu asko ere gehiago autopista hori, orduan zerbitzu aldetik ere gehiago ordaintzen dugu eta zerbitzu makalagoa jasotzen dugu. Eta azkenean 2,58 aldiz gehiago ordaintzen dugu. Tarte bat, eta gero galdetzen dugu gure buruari zergaitik ordaintzen dugu Bilbotik datorren baten beste. Bilbotik datornak bere kilometroak egiten ditu, bere autopistaren erabilera egiten du, baina Zornotzarrok hain kilometro gutxi gaitik ere zigortuak egon gaitezke, eta askotan autopista hartzen baldin badugu ez da gustua gaitik, da behar izanak gaitik, denporaldetik ere, nonbaitera azkar iritsi behar dugulako, eta bar. Orduan, mozio honen alde gaudela, argi utzi nahi dugu, baina bai, irizpide ekonomikoak kontutan izan da, eta baita beste modu batzuetako irizpideak kontutan izan da. Irizpideak gure ustez onuragarriak izan daitezkenak herriari begira. Ezkerrik asko Urko, bai Alba, zure daitza. Bai, egunon, gube erabat ados gauz mozioagaz, babestu egingo dugu, eta pentsetan dut, plataforman ordezkari baten bat etorri dela, orduan ez dakit gero gure badozuen zeu zer esan, edo baina gure aldetik babestu egingo dugu. Bai, ordezkariak pleno bukatzerakoan aukerakie nahi debiena esateko. Beste erabaten holan izan behar da, reglamentuak holan mugatzen duelako. Alicia, ¿sus esatekorik? Vale, egunon. Nosotros nos vamos a posicionar en contra, principalmente por 2 motivos. Si estamos comentando todo el día el tema de la sostenibilidad, entonces esto conllevaría sacar muchos más coches a la carretera de los que ya actualmente existen. No es lo mismo circular a 120 que a 80. Vale. Luego otra cosa, la autopista es de titularidad estatal, y la concesión es privada, con lo cual la Diputación, vale, es que recasco. Bai, Iker, sos esatekorik? Bai. Europar Batasuneko direktibek kutsetzen duenak ordaindu egin behar dauela eta erabiltzaileak ordaindu egin behar dauela, irizpide bi horre kontuen izenda horren aldeko jarrera sartzen ari dira. Zentzu honetan, ibilgailu pisutsuetan progresibitatea esartzen dabe mantenuaren kostea, errepide mantenuaren kostea, eragiten daben kutsadura eta eragiten daben zarata kontuen izenda. Bizkaiko Foru Aldundiak bidesaria esartzeko eskumena 3/2010 foru arauak sedatuta dauka. Foru arau horrek sedatzen dau, bidesarien diru sarrerak, azpiegitura horren eraikuntza lanak, mantenua eta hartapena finantzatzeko erabili egin behar direla. 2003ko ekainaren 6an jasoan Bizkaiko Foru Aldundiak A8 autobidea. Ordutik,
330 milioitik gora inbertitu dira bide horretan, arestien aipatutako lanetan. Horretaz gain, Foru Aldundia 326 milioitik gorako inbertsioak egiten ari da Bizkaiko errepide eta infrastrukturetan, eta bereziki Durangaldean. Mozio honek suposatzen dau, gaur egun Bizkaiko autobide lasterren finantziazio eredua aldatzea, eta gastu osoa Aldundiaren aurrekontuaren gaine izatea. Horrek, suposatuko leuke, aurrekontua egokitu beharra eta hainbatetik diru partida kentzea errepide hauek mantendu eta egiteko. Bestetik, 2017 urtarrian batean hasita, naiz eta lehen ere baegoan deskontuen politika bat, bidesariak ordaintzen laguntzeko sistema oso eta bateratua ezarri da. Sistema honen ardatzak, teknikoki posiblea izatea, gizarterako justua eta ekonomikoki bidegarria izatea izan dira. Honen bidez, sistema honen bidez, erabiltzaile gehienez 30 euro ordainduko dabe zilean. Aurten laguntza honen onuradun 700 gora zorrontzarri izan dira, edo dira, urtea ez talako amaitu, eta aurten izan daben kostuaren 50% itzuli jakie. Bestetik, sistema honen beste onura bat honetan datza. Erabiltzaileen 60% gora, autobidearen erabiltzaileri bursarinaz, ez dira bizkaitarrak. Sistema honen bidez, bizkaitarrak ez diren erabiltzaileek ere, bertoko errepideak ordaintzen eta beronen kostea jasan egiten dabe. Bestetik, urtarrilaren batetik aurrera, Bizkaiko Foru Aldundia eta Gipuzkoako Foru Aldundia eta Bizkaiko Foru Aldundiaren arteko akordioari esker, lurralde bien arteko gehienezko kostea 55 eurokoa izango da. Gure iritziz, bide honetan jarraitzea beharrezkoa da, eta horretarako AP 78 bertoko erakundei eskuardetzea eskatzen dugu. Eta honela, sistema honetan sartu eta gastua mugatu ahal izatea bizkaitarrei eta zelanez zorrontzarrei. Azalduko agaitik, mozio honetan ez hitz egingo dugu, eta ezetza urtengo balitz geure mozioa aurkeztuko dugu. Eskerrik asko, Iker. Bai, Urko, hitzen? Bai. Azkenean, bai Aliziak eta baita Ikerrek esandako gauza batzuei erantzun nahiko nieke. Alde batetik ez dago konprobatuta Alizia autopista irekitzeagaitik kotxe gehiago erabiliko direnik. Hori ez dago konprobatuta. Logistikoki konprobatuta dago errepide gehiagoko alternatibak daudenean trafikoa murriztu egiten dela, baina gero kotxe gehiago erabiltzen direla oraindik ez dago konprobatuta. Beraz, hori izango litzateke azkenean aurriritzi batzuetan edo sartzea agian arriskutsuak kasu honetan eta antzekoetan. Ikerri erantzunez gauza pare bat. Alde batetik, Europar Batasuneko direktibak aipatu dituzu. Hori ondo dago, baina azkenean direktibak guztiak hartu beharko genituzke kontutan. Eta oso hauek bakarrik, ez da, direktiba batzuen arabera esaterako aipatzagatik, birzikalpen tasa ere, 50 inguruko izan beharko litzateke hemen apur bat urrintxo gabiltza. Eta 3 urte, 2 geratzen zaizkigu epemuga horretara iristeko. Orduan, direktiba batzuekin daukagun zorrostasuna beste batzuekin ere izango bagenu, ondo legoke, baina egia esan errealitateak nora garamatza udalde ezberdinok eta ez bakarrik Zornotza, direktiba batzuk ez betetzea. 30 euroko tarifa lau hori ere aipatu duzu, baina eske tarifa lau bat jartzea ez da soluzioa. Soluzio izan daiteke batez ere ibilbide luze eta jarraituak dauzkasunean. Baina horrek ez du kentzen bidei puntualetan ordaindu behar den dirusari hori, 2,58 aldiz gehiago ordaintzen dugula. Orduan, bidesari lau horrek, 30 euroko bidesari lau horrek, soluzio batzuk ekarri ditzazke, baina ez guztiak. Eta Zornotzarrontzat hori zer izango litzateke, behartzea gure burua horretara? Hau da, tarifa lau hori eskatzera eta auto behartzera, ez dakite ze puntura arte, gauza bada onura hor planteatzea,
baina agian onura hori baino lehenago beste gauza batzuk egin beharko lirateke. Gure ustez, irekitzea bai autopista, baina beno, horria ikusten danez honetan ere eredu desberdina dauzkagu alderdiok, ezta? Eta, bueno, guk errespetu osoarekin diogu, 30 euroko tarifa lau hori, ni ere onuraduna naiz, baina ez zornotzarra naizelako, baizik eta nire lanean beste realitate bat daukadalako, baina 30 euroko tarifa lau hori ez da benetan konponbidea. Partxe bat agian bai, baina ez konponbidea. Eta ez ditu kentzen mozio honetan aipatutako gabeziak. Tamalez ez ditu kentzen. Eskerrik asko Urko, inor zer esatekorik? Nik bai guzteko dela Bildun jarrera europeoa eta zein dan direktiban arabera. Hori baino ez. Bueno, boskatu egingo dugu orduan. Tere, boskatu egin behar da. Monik ere esan duzu gure mozioa aurkeztuko duzula, mesedez banandu mozioa. Logikoki, bai mozio irakurri ondoren etenalditxo bat eskatuko dugu, honako hau gure artean komentatu alizateko. Itzaurrea, Bizkaiko Foru Aldundiak du Bizkaiko errepideak erabiltzagatik bidesaria jartzeko proiektua garatzeko eskuduntza eta horretarako Bizkaiko errepideen bidesarien araubide juridikoari buruzko urriaren 26ko 3/2010 foru arauak ezarritakoa eta errepideen lurraldeko sektore plan aldatzeko finantziazio irizpideak dira kontuan izan beharreko esparru juridikoa. Foru arauan aurreikusten den bezala, bide azpiegitura erabiltzeagatik ezarritako bidesariei esker lortutako diru sarrerak azpiegitura sare horren eraikuntza, ustiapen eta mantentze lanen kostuak finantzatzeko erabiltzen dira, eta baita geroratutako finantziazioaren kostuetarako. 2017 urtarriletik aurrera, sistema bakarra martxan jarri da. Bizkaiko bidesari guztietarako laguntza homogeneo eta integral baterako eredua hain zuzen ere. Bizkaiko herritarrentzat hileroko gastuaren muga bat, azpiegitura gehien erabiltzen dituztenentzat eta horren arabera kuota finko bat ordaintzen da. Bestalde, AP8aren erabiltzaileen 60% inguru ez dira Bizkaiko lurralde historikokoak, eta tarifen bidez egoiliarrak ez diren horiek ere Bizkaiko autopista sarea hobetu eta honen mantentze lana finantziatzea lortzen da. Gainera, igarotxe mistoetarako lurralde arteko gastu muga berri indarrean egongo da AP8 eta AP1 autopistetan 2018ko urtarriletik aurrera. Hileroko gastuaren muga honen bidez diru laguntza emango zaie Araba eta Gipuzkoako lurralde historikoetako bidesaria duten bide azpiegiturak erabiltzen dituztenei. Beti ere, bidaiaren jatorria edota helmuga Bizkaia bada. Baina bizkaitar guztiek aukera berdinak izan ditzaten, oraindik ere badago Bizkaian, enpresa pribatu batek demakidetzan ustiatu eta bidesaria duen eta estatuaren titulartasunpekoa dan azpiegitura bat. Hain zuzen ere, AP78. AP78aren emakida 2011an amaitzen zen eta estatuko gobernuak 2000 urtean 2026 arte luzatu zuen emakida. Eusko Jaurlaritzak eta Bizkaiko Foru Aldundiak esandakoari muzin eginez. Honek AP78 tarifen sistema integralean eta diru laguntzen araubidearen barruan sartzea eragotzi du. Horregaitik, Amorebieta Etxanoko udalak Bizkaiko Foru Aldundiari eskatzen dio, Bizkaitik igarotzen diren eta bidesaria duten azpiegitura guztiak bateratzeko sistema bat bilatzeko alegina egin dezala.
Espainiako gobernuari eskatzen dio Euskal Erakundeen lurraldetik igarotzen diren AP78 autopista zatien titulartasuna eta kudeaketa eskualdatu ditzala. Bizkaiko Foru Aldundiari eskatzen dio Bizkaitik igarotzen den AP78 autopistaren titulartasuna eta kudeaketa bereganatu ondoren, bere kudeaketa sisteman txertatu dezala eta aplika dezala hileroko gastu muga. Eskerrik asko, Iker, orduen geldiune bat egingo dugu, eta
Dano gauz, ezta? Urko igual ez dut emongo itxa. Broma bat. Lasai, laburra izaten saiatuko naz, mozio irakurrita gauza bat etortzen zaigu burura. Eta da, gai ez aldatu duzuela modu iaia magiko batean. Eta esango dizu zergaitik. Zornotzako bidesaria izan da, eztabaidan egon dana. Ez lurrealde artekotasun politika integratu bat. Eta hori da, batzar nagusietan eztabaidatuko dana. Orduan, batzar nagusietan hau EH Bilduk honegatik borrokatuko du. Segurueni diferentziak egongo dira eta gerturatzeak egongo dira politikoki. Baina ez da Zornotzan eztabaidatzera ekarri dan mozioaren ingurukoa. Hau da, ez da bidesari horren ingurukoa. Baizik eta beste gauza integral bat. Bizkaitarrentzat eskatzen da, baina horrek oraindik ere ez dukenduko Zornotzarrak ekonomikoki zigortuak daudela. Ez dukenduko. Hau da, diru laguntza hainbat eskatuko ditugu, tarifa plana antzeko bat ere eskatuko dugu. Behartuta ikusiko dugu gure burua eskatzera. Ez genuke zertan behartuta ikusi behar gure burua, holako kasuetan. Eta ez du lehen planteatutako arazoa saiesten. Aurretik eraipatu dut, eta orain ere. Egia esan hau, mozio trampa hoietako bat da. Zergaitik, nolabait norberaren kontrakotasunetan eta sartzeko, ez da? Hau da, ez gaude ados mozio honekin planteatu den moduan. Ez dauka zerikusirik aurreko gaiarekin. Abstenitu egingo gara gauza bategaitik. Honengatik pena merezi duelako borrokatzea, baina ez duelako bidesariaren arazoak kentzen. Eta bidesariaren arazoa izan da eztabaidagai gaurkoan. Eta ez politika integral bat. Politika integral bat, eztabaidatu behar dugunean, perfecto, eztabaidatuko dugu. Baina bidesaria etorri gara eztabaidatzera. Orduan, EH Bilduren jarrera, mozio honen aurrean da, hitz bakoitza errespetatzen dugula, hori izan zala, aurreko agintaldian ere, Gipuzkoako Foru Aldundiak eskatzen zuen gauzetako bat, beraz, koherentziaz ezin gara aurka joan, baina abstenitu egingo gara gauza bategaitik. Ez daukalako zerikusirik aurreko mozioarekin. Aurreko mozioa da Zornotzari eragiten dion bidesariaren inguruko mozio bat. Ez lurralde artekotasuneko politika integral bat. Eskerrik asko, Urko. Alba, zure daitza? Bai, EH Bilduk esan dauen moduen gube bai, ezin gara mozio honen kontra gertu, ze ados gauz, baina uste dugu ez dela mozio honetan eskatzen zan, zabaltzen zan eztabaida. Horregaitik, abstenitu egingo gara, eta ikusiko dugu gero plataformak ze arrazoiak ematen dauzen. Eta listo. Eskerrik asko. Alicia? Iker? Buskatu ingo dugu orduan? Buskatu ingo dugu. Zazpigarren puntura joko dugu. IESaren aurkako nazioarteko egunari buruzko adierazpen instituzionala, hau Alderdi Sozialistak ekarri eban bozeramaile batzordera, eta adostu gendun deklarazio instituzionala egitea, arloko zinegotxeari eskatuko dutzet, itxaso? Bai, egunon guztioi. IESaren aurkako nazioarteko egunerako Amorebieta-Txanoko udalaren adierazpen instituzionala. Euskadin, gaur egun, HIV/IESa duten 7.000 pertsona baino gehiago bizi dira. Urtero, 160 infekzio barri inguru gertatzen dira. Hau da, beste infekzio bat 2 egunean behin. Azkenengo 2 hamarkadetan, tratamentu antirretrobialek aurrerapen izugarri adierazgarri bat izan dute. Tratamendu horiei esker, birus hartu berri duten pertsonek bizi-kalitate on bat izateko aukera dute. Bai eta HIV/IESik gabeko pertsonek dutenaren antzeko bizi itxaropena ere. Tratamentu horien eraginkortasunak ahalbidetzen du 160 pertsona horien diagnostikoa oso urruti egotea 80ko urteetan infektatu zirenetik zutenetik. Hainbat pertsonarentzako heriotza zigorrura gaur egun infekzio kroniko bihurtu da.
Birus horrekin bizi kalitate on bat eduki daiteke, eta kalkulatzen da HIV/AIDS gabeko pertsonek dutenaren antzeko bizi itxaropena dutela. Tratamenduek lortzen dute, portzentaje handi batean, HIV/AIDS duten pertsonek karga biriko detektazina izatera iristea. Egoera horrek, osasun maila handiz, batez gain, birusa beste pertsona batzuei transmititzeko ezintasuna dakar. Beraz, argi dago lortu beharreko helburuetako bat, infekzio horren eta berori lotutako beste batzuen diagnostiko goiztiarra dela. Naiz eta HIV/AIDSaren tratamenduak eta eremu klinikoa beste ezein gaixotasunetan bezala evoluzionatu diren, beldurra, estigma eta diskriminazioa Euskadi bizi diren 7.000 pertsona horiek eta une hauetan gure gizartean gertatzen ari diren infekzio berriak inguratzen dituzten zamak dira. Eremu zientifikoa eta soziala ez dira evoluzionatu erritmo berean. Amorebita Txanoko udalak, HIV/AIDSaren epidemiaren aurrean duen konpromisoa berresten du, eta zehazki, HIV/AIDSa duten pertsonen estigma, diskriminazioa eta bazterketa sustatu dezaketen oztopo guztiak ezabatzearekin duena. Konstituzioak ezartzen dituen oinarrizko eskubideak baliatzetik urruntzen baititu. HIV/AIDSa duten pertsonek hainbat arazo sozial eta juridikori aurre egin behar diete. Infekzio horren kalifikazio nahasiaren ondorio direnak. Izan ere, oraindik ere gaixotasun kutsakortzat hartzen da. Infekzio transmitigarria izan arren. Kalifikazio zaharkitu horrek eragina du HIV/AIDSa duten pertsonen bizitzako arlo guztietan, eta oztopo gisa funtzionatzen du eskubideak eta askatasunak baliatzeko eskuratzeko. Eta gainera, ondorio praktiko kaltegarriak ekartzen ditu hainbat arloan. Hala nola, funtzio publikoan sartzea, bereziki ertzaintzan, estatuko segurtasun indar eta kidegoetan, eta indar armatuetan. Lanerako eskubidean arloko mugak, bereziki prozedura inbaditzaileak erabiltzen dituzten osasun arloko lanbide batzuk. Osasun edo bizi aseguruak kontratatzean egoten diren bazterketak. Publikoari oroar eskaintzen zaizkion zerbitzu batzuk ukatzea. Pertsona horiei intimitate pertsonalean edo haien datu pertsonaletan egiten diren eskusartzeak, adingabeko bat adoptatzeko, hartzeko edo zaintzan edukitzeko eskubidea baliatzeko zailtasuna, adibide batzuk aipatzearren. Oztopo juridiko horiek eragotzi edo zailu egiten duten askatasuna eta aukera berdintasuna benetakoak izatea, eta HIV/AIDSa duten pertsonak egiazki integratzea bizitza politiko, ekonomiko, kultural eta sozialean. Espainiako Konstituzioko 14 eta 9 artikuluek aurreikusten duten bezala. Guzti horri erantzunez, Amorebita Txanoko udalak eskatzen du alda dadila HIV/AIDSaren katalogazioa. Gaixotasun infekto kutsakorretik gaixotasun infekto transmitigarrira, Espainiako legedi estatalean. Ildo berean, animatzen du, diskriminaziozkoak izan daitezken lege erregelamendu eta klausulak indargabetzera. Indarreko legedian HIV/AIDSarekin zerikusia dutenak, etorkizuneko politika eta arodi bidezkoak eta evidentzia zientifikoari egokitutakoak bermatzeko. Konpromisoa hartzen du, gizarteratze politiken sustapen eta bultzadarekin, HIV/AIDSa duten pertsonen eta haien zeniden parte hartze aktiboa eta normalizatua ahalbidetzeko. Akordio honen kopia, gorte orokorretara eta gobernuaren lehendakaritzara igorriko da. Eskerrik asko itxaso, inork zozer esatekorik, hurrengo puntura joko dugu. Bai, Urko. Bai, beno, azkenean, azken finean, barkatu, testu honen alde ez egotea ezinezkoa da. Bueno, azkenean eritasun hau duten pertsonegia nahikoa dute daukatenarekin, gero gizarteak eta batzutan ankerrak izan daitezken legeriak ere askotan eurei oztopo gehiago jartzeko, euren ibilbidean. Uste dugu EH Bildutik mozio hau ez dela bakarrik izen aldaketa bat emateko, baizik eta pertsona horiei babes emozional bat emateko. Askotan legeetan eta abarretan galtzen gara, eta ez du kontutan hartzen gauza bat, ez dela bakarrik onura bat ematea. Baizik eta babes emozional bat ematea. Eta guzti hori urrunago dugu gertuko tokatu zaigu, ezagutzen dugun bateren batek edo hau izatea. Eta badakigu bere bizitza ez dela erreza. Beraz,
izan dadila mozio hau ez bakarrik, edo testu hau ez bakarrik testu hau. Baizik eta ja horren atzetik udal honetan gaudenon aldetik jarrera bat eritasun hau daukatenekiko. Orduan, gure besarkadarik handiena eta animorik handienak pertsona hauentzat. Eskerrik asko urko reflexio gaitik eta esandako hitza gaitik. Nola ez, zugaz bat nator. Eta uste dut hemen gauden danope bat gatozela egindako reflexioaz. Bueno, urrengo puntura pasako gara, eskariak eta galderak. Bat amatek, bai, urko. Igertzen bat denpora egon nazela berbain barik, eta orduen antza, urteko azkenengo plenoan ja bota behar bota beharrekoa, Ez, azken finean eskari bat da, eta eskari horri hasteko modu bat da, jadanik aspertuta gaudela. Aspertuta gaude, udal honek daukan komunikazio estiloarekin. Aspertuta gaude, eta esango dugu zergaitik. Nahikoa dugu, herri aldizkariak irakurtzearekin, eta aurrekontuen inguruko trataera egite, nolakoa izan den ikustarekin. Aurrekontuak aipatu dira, baina inondik inora ez da aipatu boska bategaitik atera sala aurrekontu hori aurrera. Inondik inora ez da aipatzen 17 zinegotzitik 8 ez dutela ikusten aurrekontu hori. Orduan, gutxienez, hori aipatzen baldin bada, ondo legoke, hemen gauden lau alderdiok, gobernutardeak ja badauka, bere hitza hori aipatzen duenean, baina ondo legoke, gutxienez, berdina boskatu ez dugunok, hori asaltzeko tarte bat izango bagenu, ze udala guztiok gara, ez bakarrik gobernu taldea. 17 zinegotzi gara udala momentu honetan, udalaren esku politikoa diot. Esku administratiboa langileek eramaten dute aurrera. Baina gutxienez, eta begiruneagaitik hori da eskatzen dugun aurrerantzean. Akordioa daudenean jarriko dugu, baina akordiorik ez dagoenean ere jarri beharko dugu zergaitik ez gauden ados. Ez aiguzue, begira, 10 lerro dauzkazue, hori jartzeko, 10 lerro izango dira. Baina emaiguzue tarte bat oposiziokoei. Gutxienez azaltzeko zein dan gure postura, zergaitik ez dugun ikusten aurrekontu bat edo bestea. Ze, azken finean, bestela alde batetik iruditzen zaigu oposizioarekiko errespetu falta bat, eta gero, bestetik iruditzen zaigu, azkenean herriari etzaiola ematen benetan hemen dagoen irudia. Ze, ematen da guztiok ados gaudela, hau Arkadia zoriontzu bat dela. Egia esan, beti esan izan dugu, gure artean ez dagoen inongo arazo pertsonalik, baina diferentzia ideologiko argiak badaude. Eta aurrekontuak ere hor nabarmentzen dira. Orduan, eskatzen duguna da begirunagaitik, elkarrikiko diogun eta izan beharko egunuken begirunagaitik oposizio hori tarte bat ematean. Bueno, nik uste dut, gobernua bere komunikazioa plana dekola eta oposizioa bere komunikazioa plana dekola. Bakotxak erabele behar dau bere komunikazio bideak eta bere komunikazio plana. Gobernuak ez dugu bengo oposizioak egin behar daun komunikazioa, hori oposizioari deritxo. Guk beste guza bat esaten badauztazu, ez duzue jarri egia, bale? Orduan esango dut, errazoi guztia dukozu, hori zuzendu egin behar da. Baina ez da kasurik, kasu gorko, nire hau itxegite. Hori ez da holan. Guk egiten dugu gure komunikazioa, gobernukoa. Zuekin zuen komunikazioa eta kikio. Ez da besterik. Barkatu Andoni, baina bertan argi jartzen dau udala. Udala ez da gobernu taldea, udala gara guztiok. Eta guk ez dugu esan gure lerroak idatzi behar dozu esanik. Guk eskatu duguna tarte bat, gero ja gu arduratuko gara. Tarte hori betetzeaz. Erantzukizun nahitik. Eta komunikazio plana ipatu dozunez, guk bebai gure komunikazio plana ikusten dugu. Baina ikusten duguna bebai hor dagoela, dumping ekonomiko bat komunikazioari daukien. Ze gobernu taldeak berea bakarri botatzen du. Udala jarriz, testu ingurutzat. Eta berriro diot, udala guztiok gara. Bai, gauza baten alde boskatzen dugunean hau batez,
aurreko mozio izan da moduan, eta baita ados ez gaudenean. Osa, gauza batek ez dauka bestearekin zerikusirik. Udala guztiok gara, Andoni. Guztiok. Bestela, aldatu nomenklatura eta jarri gobernu taldearen komunikazioa. Baina berriro diot, udalaren dirua erabiltzen denean guztiok daukagu hitz hori. Hartzeko eskubidea. Guztiok. Bai zeuek gobernu talde moduan noski, eta hori argi dago, inork ere ez du ukatzen, baina baita oposiziokoek ere. Eta begira, ezaizu nahi dosuna, baina hortik ez gaituzu atarako. Azkenean guztion dirua dalako, eta alde zein kontra egon aurrekontu batzuen inguruan, edo beste edozein erabakiren inguruan, zuen hitza bakarrik entzutea ez dalako bat ere justua. Ez dalako bat ere justua. Guztion diruarekin egiten dana, guztion iritziarekin egon behar da. Nik ez dut ezagutzen, kudeatzaile talderik oposizioaren komunikazioa ahalbidetzen dauena. Ez dut ikusten. Argi eta garbi dago, kudeatzen gaudenok, eta gaur gu gaude, eta beste batzuk egongo dira, komunikatuko dure, eure kudeatzen direna. Nik, eta argi dinot, gu komunikatzen dugu udalak egiten dauena. Punto pelota. Ez dugu komunikatzen alderdi batek edo besteak egiten duguena. Guk egiten dugu udalak egiten duguna. Eta nik gaur egunean alkate izateko ardura. Eta nik komunikatzen dut udalaren izenean. Ez dut komunikatzen JPNV-ren izenean. Inondik inora. Eta hori ingo baneke, esan behar zuzue, alkate oso txarto. Zeu zara zornotxar guztien alkatea. Eta zu zara udalburua. Ez que, urko, ezin dut ulertu eskatzen dozuena. Ez que ez dut ikusten inon eskatzen dozuena. Bueno, barrio bedinot, nahazten zabiz, gobernu taldea eta udala. Eta gero bestetik, maketazioari eta estiloari dagokionez, zuek duela aste batzuk ataratako aldizkariaren maketazio berdina daka aurrekontuaren inguruan egin duzuen trataeraren zati batek. Baina beno, hortik aratago. Eta ez naiz ja maketazio kontuetan sartuko. Hori zeuen estiloa da zeuek erabaki duzuena. Baina hortik aratago, barrio bedinot, ez nahaztu gobernu taldea eta udala. Gauza batzuetarako beste guztion boskak behar dituzue. Orduan, ez nahaztu gobernu taldea eta udala. Udalaren izenean esaten baldin baduzue, guztion izenean esaten duzue. Eta barkatu, baina EH Bilduren izenean zerbait esan nahi baldin baduzue, gutxienez, udalaren izenean sinatzen duzuelako, gutxienez EH Bildurekin kontatu. Eta hori da begirunea izatea. Bestela, jarri ja, nomenklatura guztietan gobernu taldearen komunikazioa. Punto. Eta horiak guztiok argi izango dugu. Eta gure reklamazioak beste modu batzuetako izango dira. Udalaren diruarekin gobernu taldeak egiten duena, bale, perfecto. Eta guk gure tartea ere eskatuko dugu oposizioaren talde moduan ero. Baina ez da debatea hori, Andoni. Debatea da, azken finean, udalaren izenean aipatzen denean gauza bat, udala oposizioak ere osatzen duela. Eta gure tartea nahi dugu. Eta hori da eskatzen ari garena. Bestela, sinatu hemendik aurrera guztia gobernu talde moduan. Eta hemendik aurrera herriak gutxienez jakingo du, ez dugula guztiak sinatzen plazaratzen den berria baizik. Eta gobernu taldeak sinatzen duela. Eta herriak ja badakin nor dago bertako gobernu taldean. Eta badakin nor ez dagoen. Orduan, sinatu gobernu talde moduan edo udal moduan sinatzen baduzue, eman tarte bat. Hemen utxiko dugu, argi dekogu bakotxa beriritzia daukagula, eta kontzeptu guztiz desberdina. Bai, Abel? Bai, guk esan nahi dugu bai, ados gaudela urkok esan dakoarekin, ez dela nahaztu behar gobernu taldea eta udala, danon diruarekin horrelako aldizkari baten zehozer argitaratzen denean. Eta izan ere, ni ez nintzen egon batxar horretan, baina oindala urte bete edo, aurrekontuak adostu aurretik, iasko aurrekontuetan, guk eskatu genuen bai horrelako zehozer, ezta, udalak zuzenean argitaratzen duen aldizkari aseptiko bat, hau da, danon iritziak eta boskaketak bertan argitaratzeko edo. Eta hori azken finean uste dugu transparentzia dela, ezta? Eta ondo legokela agertzea aurrekontuetan edo beste iritzi batzuetan alderdi bakoitzak adierazi dituen ideiak edo zalantzak.
eta egia da, dano dauzkagula gure aldizkaritxoak, alderdi bakoitza dauka bere aldizkaria, bere ikuspuntua adierazteko, baina, bueno, kasu honetan Bilduk aipatzen duenarekin ados gaude. Baina belezinen egon egie da. Eskatu zinuen izen zan aurrekontuen barri emotea jenteari. Ez zinuen esan eze formatotan, esan beste aldizkari baten, hori zinuen esan, Zan, bai, eta horregaiten izuzentzen dut. Bai, besterik? Bai, bueno, aurrekontuen inguruenik esan guren eman, bai, onartu direla behin betiko, baina, karo, aurreko polemika guztiegaz, itxioste zuelan, Gabonetako zer guztia jauzi dozu ezue. Onartu dala behin betiko, datorren astean argitaratuko da Bizkaiko aldizkarien, eta urtarria batean indarrean sartuko da, bai? Bueno, oin publikoen zeuzienok aukera deko zuen. Bai. Hartu... Hartu mikrofonoa. Lehenik eta behin, esan izena abizena, mesedez? Bueno, he ratificado ya el resultado de la moción. Parkatu, lehenengo izena abizena, mesedez. Sí, yo soy Juan Carlos de la plataforma AP8 Peajeri, que es uno de los miembros. Y como decía, que ya ha ratificado el resultado de la moción, de la votación a la moción que presentamos, hacemos varias constataciones. La primera es que las veces que hemos estado en Amorebieta como plataforma con los vecinos del ayuntamiento, de este municipio, nos hemos encontrado con algo muy general en el Duranguesado y el Artibay. Es el rechazo ciudadano al peaje, el AP8. La gran mayoría de la gente que se acerca viene a firmar o hablar con nosotros tiene ya asumido que la autopista, la AP8, la llamada AP8, el tramo entre Ermua y en su día Basauri, se construyó con dinero privado en régimen de concesión administrativa, se explotó durante 35 años y hace 14 años, en el 2013, se le entregó a coste cero a la Diputación Foral de Vizcaya, que es la que tiene competencias que es la que tiene las competencias de la red viaria en Vizcaya. Entonces, desde hace 14 años está totalmente amortizada. El resto de la A8, la llamada A8, a partir de Basauri, se construyó con dinero público. En los años 70, a partir de los años 70 se construyó con dinero público y en su día en ningún momento se puso peaje, sino que todos los vecinos del llamado Gran Bilbao, cinturón del Gran Bilbao, van por la A8 totalmente gratuito. No, vamos, cuando hablamos de gratuito, se paga vía impuestos, con los impuestos de los vizcaínos, tanto de la zona del Gran Bilbao como de Ermua y el Duranguesado. Entonces, la gente yo creo que tiene asimilado el que esta autopista ya está amortizada. Y tiene amortizado tiene asumido que el costo que le cuesta a la gente del Duranguesado la autopista es un costo que es un auténtico robo. En ese sentido, nosotros cuando elaboramos esta moción para presentarla al Pleno de Amorebieta, tenemos claro que si lo más escandaloso de este cobro totalmente injusto de la autopista es el tramo de Amorebieta. Como decimos en la moción, los vecinos de Amorebieta, si vienen de Erleches, que es cuando se deja de cobrar, cuando se empieza a cobrar, porque si no puedes ir perfectamente al Choierre y no pagas, a partir de Erleches a Amorebieta pagan 85 céntimos por 3 kilómetros 300 metros. 85 céntimos. La media de kilómetro en el Estado está a 11 céntimos. Díganme ustedes si no es uno de los tramos más caros. Si desde Amorebieta deciden ir a Durango, pagan 2,22, como si vinieran de Bilbao. Yo creo que esto a todas luces clama al cielo y es una auténtica injusticia. Nosotros considerábamos que el Ayuntamiento de Amorebieta, en defensa de los intereses de sus vecinos, debiera de posicionarse en contra de este, digamos, cuasi robo a los vecinos de Amorebieta. La plataforma, lo que vemos es que
el ayuntamiento, en este caso los partidos que han votado en contra de nuestra moción, el PNV y el PSOE, están muy alejados de la realidad de sus vecinos. Yo creo que con su decisión ustedes están muy alejados de la realidad de sus vecinos. Realidad que yo creo que en su foro interno, en su núcleo más íntimo de su cuadrilla, seguro que si hacen ustedes una encuesta están todos a favor de que esta situación deje ya de producirse. Pero yo creo que con este voto negativo ustedes no responden a las necesidades y a los deseos de sus vecinos, sino que están ustedes respondiendo a otra cosa, a otros intereses que no son los intereses de sus representados. Están respondiendo a unos intereses mucho más altos desde luego no de los vecinos. Nos salen ustedes con una propuesta, el PNV, que la verdad yo no sé, más de lo mismo. O sea, ustedes en esa propuesta lo que vienen a decir, como cuando se les ha presentado en otros ayuntamientos propuestas de este tipo, dicen, bueno, hay que pagarla y vamos a ver las medidas para que se pague menos, un poquito menos, sobre todo los que más la usan. Pero no, ustedes no van al meollo de la cuestión, no van ustedes a la discriminación que supone el hecho de tener que pagar por una vía ya amortizada solo los que hemos decidido vivir en el este de Vizcaya. El resto, los que viven en el oeste, no pagan por la misma vía. Entonces, utilizan ustedes unas argumentaciones, como por ejemplo utilizan sus compañeros del PSOE, que el uso el paso del tráfico a la autopista, del 634 a la autopista, se va a contaminar más, va a ser... No. La que contamina es la 634, que está totalmente saturada y es tercermundista. Esa es la que contamina. No va a contaminar si el tráfico pasa de la 634 a la autopista, no. Lo que contamina es el ir a velocidades reducidas y tener que... Y lo que contamina es un tráfico en caravana y lento. Eso es lo que contamina, no el tráfico de la autopista, que va a una velocidad media de 100. Ese es el que contamina. Entonces, nosotros lo que vemos, una incoherencia por parte del PNV al presentar esta moción, porque es seguir diciéndole a sus convecinos que sigan pagando, que procurarán hacer que se pague menos, pero que sigan pagando. Y hay una cosa muy curiosa que sí que queremos dejarles como reflexión al Partido Nacionalista Vasco. ¿Se imaginan ustedes a un alcalde, por ejemplo, vamos a poner al alcalde de Muskiz, que también es de su mismo partido, defendiendo el que tenga que pagar a sus vecinos la autopista? Porque Muskiz también está en la misma... está al borde de la 8. Entonces, ustedes dicen que los vecinos hay que seguir pagando la autopista, pero, sin embargo, su correligionario del PNV, Muskiz, está encantado de que sus vecinos no paguen la 8. Entonces, yo le lanzo la pregunta a los señores del PNV si creen que con la decisión de su voto están respondiendo a sus intereses o a otros intereses que no tienen nada que ver con sus vecinos. ¿Y qué les parece el hecho de que ustedes voten a favor de que paguen sus vecinos con esas peculiaridades de que paguen menos los que más la usan, y en contra de que los alcalde, por ejemplo, de Muskiz, que está encantadísimo de que no paguen sus vecinos por la misma autopista y que, desde luego, no se plantea el que se pague la autopista porque no cree que... Me imagino que si le planteamos que se pague la autopista en Muskiz, dirá que no quiere ese gasto. Resumiendo, yo creo que ustedes siguen manteniendo la misma situación que se da, la misma injusta situación que se da en el Duranguesado, en concreto en Amorebieta. Ustedes han votado para que se siga discriminando a sus vecinos con respecto al resto de los bilbaínos y vizcaínos que viven en la margen derecha. Han votado para que sigan pagando por una autopista que ellos ya consideran, los vecinos, que está totalmente amortizada. Y no sé, estas Navidades denle una vuelta al tema, porque ustedes con esta votación no han representado a sus vecinos, sinceramente. Así que les dejo la pregunta de que si ustedes consideran que con esta votación están respondiendo a los intereses auténticos de sus vecinos. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Juan Carlos. Puedo compartir algunas de las reflexiones que has hecho, otras no. Y evidentemente nosotros velamos por los intereses de los vecinos de Amorebieta Etxano como vizcaínos
tenemos que velar por los intereses del territorio histórico de Vizcaya y como vascos tenemos que tener políticas de país. Besterik? Ez dugu beste inork, orduen pasako gara ja bukaerara? Bueno. Tere, egun on, Tere. Voy a leer en nombre de los 17 concejales que estamos en esta corporación, pues unas pequeñas palabras que te queremos dedicar y luego barra libre, ¿eh? Luego cada uno podéis decir lo que queráis, ¿vale? A dos. Egun on, Tere. Agurraren eguna, heldu da. 1900 eta 1979 urterrian ez zenuen pentsako hainbeste urte igaroko zenuela Amore Betetxanon. Herria asko aldatu da, eta hoberantz. Zuk esaten dozun moduan, en el 79 estaba todo por hacer. Eta nik esango nuke que algunos de esta corporación estaban por nacer. Gaur, Zornotzako ordezkaria garenok eskerrak eman nahi dizkiegu Amore Betetxano aldatzen eta hobetzen lan egin duten guztiei. Eta nola ez, udalaren idazkari izan zanari. Tere, denon izenean eskerrik asko. Te toca decir adiós. A 39 apasionantes años en el Ayuntamiento de Amore Betetxano, donde es imposible tener la misma mirada a la hora de salir que antes de entrar. La relación con los funcionarios, con los grupos políticos, con los vecinos de nuestro pueblo, te cambia la mirada, te obliga a vivir la realidad. No solo has trabajado en Amore Betetxano, has sido, eres y serás parte de Amore Betetxano. Atxera begira jartzerakoan, etorkizunarik ateak ireki nahi dizkiogu. Guk, hemen gaudenok, osasuna eta bizipoza opa dizkizuegu. Disfrutatu eta disfrutarazu, gozatu eta bizi. Amore Betetxanok ez zaitu ahaztuko, mesedez zuk ere ez ahaztu Zornotza. Eskerrik asko, Tere.